Barakaldon azken orduotan bi gizonezko atxilotu dituzte sexu erasoengatik. Bat neska bat bortxatzeagatik eta bestea eraso batengatik. Bortxaketaren kasuan 19 urteko neskak bere mutilagunaren aitaordea salatu du. Amorratuena egingo dugu eta baita ere exigituko ditugu baliabide eta neurri espezifikoak. Arestian esan dizuegu, Barakaldon bi gizonezko atxilotu dituzte salatutako bi sexu erasorekin lotuta. Horietako bat ustezko bortxaketa bat izan da eta atxilotua neskato baten mutilagunaren aitaordea izan da. Joan Alaseras, konta iguzu. Bai, azken orduetan esan bezala ustezko bi sexu eraso gertatu dira Barakaldon, bat zinez larria gizonezko batek bere semeordearen bikotea 19 urteko neska bat bortxatu omen duelako, neskak salaketa jarri du dagoeneko eta gizonezkoa atxilotuta dago. Segurtasun sailetik eta udaletik konfirmatu digute, baieztatu digute bai ikerketa bat martxan dagoela, baino datu gehiagorik ez dute eman nahi izan, kasu benetan gordina delako. Beste bat Lasesarri inguruan gertatu zen, beste neska batek esan du bertan sexu eraso baten saiakera pairatu zuela, berak ere salaketa jarri du eta beste mutiko bat, beste gazte bat atxilotu egin zuten. Bi gertakari tamalgarri hauen artean gaur erasoen kontrako mahaia deitu dute eguerdian eta horretaz gain 6etarako konzentrazio batera gonbidatu dituzte herritar guztiak Barakaldoko herriko plaza honetan erasorik ez, erantzunik gabe lelopean. Barakaldon haserrea zabaldu da, asteburu honetan salatu dituzten sexu askatasunaren kontrako bi kasuengatik. Segurtasun sailak jakitera eman duenez, ertzaintza ikertzen ari da neska gazte batek salatutako sexu erasoa. Ustezko erasotzailea bere mutilagunaren aitaordea da eta atxilotuta dago. Bi atxilotu daude, bi kasu salatu direlako. Bigarrenean, Barakaldoko udaltzaingoak beste gizon bat atzeman du Lasesarri inguruan neska bati eraso egiten saiatzea egotzita. Barakaldon, prekupantea da ditugun kasuak, indarkeri matxista kasuak, gorantz joaten ari dira eta hori gure kezka sortzen du, ezta. Udalak bat egin du Argitan elkarte feministak arratsalderako deitutako elkarretaratzearekin. Gure gaitzespen amorratuena egingo dugu eta baita ere exigituko ditugu baliabide eta neurri espezifikoak, integralak eta nahikoak gaitzoni aurre egiteko. Elkarretaratzea arratsaldeko 6etan izango da herriko plazan.